Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaur, Nafar Gobernuko Kultur Departamentutik Mikel Ozkoidi etorriko da ona platora. Eta gero, etxe hontako kolaboratzaile den Patxi Urrutiarekin ere egongo gara. Orain, has gaitezen. Ikus ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroan, 265 kasurekin iritsi da pandemiaren gailurra, apirileko mailetan. Argazkian aldiz, Sudeteko Tour Nafarra erakusten du. Horretaz gain, Tuterako positiboak abuztuan 162 igo direla jakinarazten du. Baita Txantreako 80 gazteko botilloi batean atxilotu bat izan dela ere. Gainera, Covidak Iruñeko udal jantokiaren eskari handitu duela nabarmentzen du Notiziasek gaurko azalean. Eta Nafarroak aurten gutxienez 331 milioi zor jaulkiko dituela ere azpimarratzen du. Gaia aldatuz, 37 urteko iruindar bat Legardan errepidetik ateratzean hil dela aipatzen du. Eta azkenik, Nafarrek oporretan zergatik erreklamatzen duten aztertzen du. Diario de Navarrarekin jarrai dezagun. Titularra, Nafarroa eguneko 265 kutsatutara iristen dela da, kopururik handiena pandemiaren hasieratik. Argazkian, foralak ageri dira, gaueko txandan botelloiaren bila. Bestalde, Legardako trafiko istripu batean iruindar bat hil dela jakinarazten du. Eta bukatzeko, txirrindularitzan, Turra, Mugan, lainoaren artetik igaro zela aipatzen du alde batetik. Eta bestetik, Sanzek Kern Pharma talde Nafarraren palmaresa estreinatu duela nabarmentzen du. Gararekin joan gaitezen. Titularrak oinarrizko osasun arretako krisiaren arrazoiak prekarietatea eta utzikeria direla dio. Argazkiaren bidez, Baionan eta Bilbon salbuespen politikarekin amaitzeko deio zena egin dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, Euskal Autonomia Erkidegoan 2 hilabetetan Covidagatik 86 hildako eta 75 aldiz kasu gehiago izan direla azpimarratzen du gaurko garak. Eta amaitzeko, kiroletan, Hondarribiak Kontxako bandera eskuratze aldera erraldoi pausua eman duela jasotzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Nafarroa pandemiaren gailurrean dela da. Horretaz gain, atzo, 40garrenez, 8 portillo oroimenaren leku izan zela nabarmentzen du. Eta azkenik, Nafarroak aurten gutxienez 331 milioi euroko zor publikoa jaulkiko duela azpimarratzen du komunikabide honek. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Barainainekin hasiko gara. Barainaingo udaleko tokiko gobernu batzarrak 2020ko urtarrilaren 27an hartutako erabakiaren bidez onetsi dira 2020an autoenplegua sustatzeko laguntzak arautzen dituzten oinarriak. Haien bidez sostengu eta bulkada eman nahi zaio autoenpleguari, diruz laguntzen diren zenbait jarduketa lerroren bitartez. Oinarri arau-emaileak eta eskabideak eskura egonen dira bai Barainaingo udaleko herritarrak artatzeko bulegoan, bai udalaren weborrian eta eskabideak egiteko epea abendura arte izanen da. Horretaz gain, ikasturte berrirako udal, kirol eta kultur ikastaro eta tailerren egitaragua kaleratu dute. Kirol jardueretan izen emateko epea hurrengo astean izanen da, eta ikastaroen programak, bai kiroletakoa eta bai kulturarlokoa, udalaren webgunean kontsulta daitezke. Bestalde, Barainainen bizi eta erroldaturik diren umeak haur eskoletako eta haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publiko eta itunduetako eskola jantokietara joan daitezen, diru laguntza deialdia ere zabalik da irailaren 18 arte. Oinarri arau-emaileak eta eskabideak eskura egonen dira bai Barainaingo udaleko herritarrak artatzeko bulegoan, oinarrizko gizarte zerbitzuan, eta bai udalaren weborrian. Eta Barainainekin bukatzeko, irailaren 10ean ostegunean artearekin terraza zikloaren 4. eta azken saioa izanen da, 8etan Barainaingo kulturguneko plazan. Eta eguraldi txarra egiten badu Barainaingo Sahats ikastetxean.
Iñaki Perurenak Harria maitasun istorioa, emankizun poetikoa eta erakustaldia eskainiko ditu, eta sarrerak doain aldez aurretik hartu beharko dira Barainain auditorioaren aplikazioaren bidez. Antsoainera pasako gara. Antsoaingo udalak bere euskara zerbitzuaren bidez abian dauka Euskalduntze kanpaina berria, Nafarroako beste udal eta mankomunitate askorekin batera. Hizkuntza ikastearen onurei buruz hitz egiteaz gain, euskarak eta euskaltegiek ematen dituzten bizitzaz gozatzeko aukeren berri eman nahi dute. Aukera zabala baitute 16 urtetik gorakoek euskara ikasteko, bai Nafarroa osoan eta baita Iruñerrian ere. Horretaz gain, ikasturte honetarako haur ume eta 16 urtetik gorakoentzako igerik eta ikastaroak antolatu dituzte, eta informazio guztia udalaren webgunean kontsulta daiteke, bai ordutegiak, bai izen emateak eta bestelakoak. Gainera, 2020 ikasturteko euskarazko udako kanpaldietarako diru laguntzen deialdia ere zabalik da, eta eskaerak irailean aurkeztuko dira, erregistro elektroniko bidez ahal den kasu guztietan. Azkenik, irailaren 14tik 18ra, 9:00 ordu biterdietara, Loza kulturgunean oinarrizko gaitasun digitalen lehenengo mailako ikastaroa eskainiko da, eta izen emateak online egin beharko dira. Arangurenen txanda da orain. Gaur, udal kiroldegiaren estalitako igerilekua eta gimnasioa irekiko dira. Sarrera aldez aurreko hitzorduaren bidez eskatu beharko da, bezperan kiroldegiko telefonora deituz. Hartu beharreko neurriak eta baldintzak webgunean kontsulta daitezke joan aurretik. Bestalde, ikasturte berrirako kirol egitaraua kaleratu du udalak eta izen emateak aste honetan egin behar dira 012 telefonoaren bitartez. Dena den, informazio guztia webgunean eskura daiteke. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, oraindik hodeiak egongo dira, batez ere ipar partean eta mendebaldean, eta egunaren lehen zatian zaparrada batzuk bota ditzake. Arratsaldean, hodeitza, arindu eta urdingunean gailenduko dira. Egunaren amaieran berriro ere hodei batzuk agertuko dira. Goizaldeko temperatura jaitsi egingo da, eta maksimoetan ez dugu aldaketa handirik sumatuko, udazkeneko balioetan mugituko dira. Egun amaieran ziertzoa ahuldu egingo da Ebro ibarrean. Bihar, asteartean, eguzki giroa bueltan izango da lurralde osoan. Goizaldean eta goizeko lehen orduetan hodei multzo batzuk eta behe-lainoa soilik agertuko dira. Egunaren gainerako orduetan oskarbi egongo da edo goi hodei zuriskaren bat ager daiteke. Ipar ekialdeko haize ahula ibiliko da eta egunez tenperaturak gora egingo du. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Goazen gaurko eguneko efemeridekin. 1886ko irailaren 7an, Jesus Maria Leizaola, abokatua eta EAJko burua Donostian lehendakari atzerrian izango zena jaio zen. Gainera, gaurko egunez ere, 1909an Erreala futbol taldea sortu zuten Donostian. Horretaz gain, 1951an Chrissy Hind, Ameriketako Estatu Batuetako The Pretenders taldeko abeslari eta gitarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez duela 40 urte, 1980an, Patxi Usobiaga eskaladako munduko kopako irabazlea jaio zen. Orain gurekin platoan Mikel Ozkoidi dugu, bera Nafar Gobernuko Kultura Departamentuan egiten du lan. Kaixo, Mikel. Kaixo. Zer moduz? Ongi esan beharko. Ongi ez?
Gaurkoan etorri zara landarte programari buruz pixkat hitz egitera. Bai. Eta zer da programa hau? Bueno, berez, programa hau bada kultura departamentuan, bereziki ekintza kulturalean, gauzatzen den programarik gazteena. Aurten, 4. urtea izango da, bai, eta bada programa berezia, oso kutsuna, nolabait, herri txikietan, oso txikietara, ekintza kulturala eramateko asmoz planteatu izan genuen programa bat da. Eta nola sortu zen ideia hau? Bueno, ekintza kulturalak edo kultura departamentuak gauzatu edo saiatu egiten zen nolabait hainbat programa kulturala herri ezberdinetara eramaten, Nafarroan barna, bai? Baina errezena izaten zen nolabait azpiegitura kulturalak zituzten herrietara eramatea, bai? Halakoak ditugu kultur edo Lizarrako musikazarren astea, edo beste hainbeste, bai. Beti eraikin kultural bat, norbait bereziki eragile kultural bat izan da udaleko koordinazio edo koordinatzaile kulturala edo ez. Eta orduan, programa horiek izaten ziren batez ere Nafar gobernuak eskaintzen zituen zenbait artisten ikustaldiak gauzatzeko, bale? Orduan, administrazioak horrekin hainbat lekutara jotzen zuen. Baina, duela ja 4-5 urte, hasi ginen pentsatzen agian honi buelta eman beharko geniokela, bereziki herri txikietara inoiz halako ekintzak iristen ez zirelako, bai? Ez dutelako azpigiturarik, ez dute arduradunik, eta oso zaila da, ez? Normalean herri txiki horietan udaletan aritzen direnek dire herriko motoreak eta denetarik egiten dute. Orduan oso aukera gutxi izaten dute han gauza ezberdinak egitera. Eta aurreneko urtean, duela 5 urte, 400.000 programa planteatu zen, nolabait kultur txiki bat izan zena, bai? Baina zenbait ekintza, musika edo arte eskeniketako ikuskizunak eramaten genituen, baina konturatu ginen askotan eta bereziki herri txikietan horiek iristen zirela herrietara ongi zegoen, administrazioak ere justifika zezakeen bere lana, ez? Baina gelditzen zirela pixka bat hankamotz, ez? Batzutan herri txiki hauetan esate baterako, igual adinduek txango bat balin bazuten, egun horretan, edo gertatu izan zitzaigun bezalaxe ere, ez? Herriko norbaitek justu egun horretan hil eta elizkizunetara guztia joan eta ia inork agertu ez. Kontutan izan behar dugu, egun kasu horretan 400.000 bitarteko herriak zirelako, bai? Orduan, hasi ginen pentsatzen, eta duela 3 urte, ia 4, pentsatu genuen landarte, landa, eremuko eta artearekin batera zerikusia zuen programa bat gauzatzea, baina buelta emanik. Horretan, euskarri ezberdinak planteatu genituen. Batetik, auzolanan oinarrituta, herriko edo herritarren parte hartzea aktiboa izatea. Ikuskizun konkretu eta egun edo ordu konkretu batetakoa baino, nahiago genuen zerbait gehiago gelditzea herrian. Horregatik, arte garaikidea euskarri bezala, artista bat gonbidatzen genuen, herritarrekin lan egitera, bai? Eta guztien artean programa bat edo programa kultural bat gauzatzea. Horrekin gure asmoa zen nolabait sustatzea herri horietan lana, bai? Eta horrela hasi ginen duela 4 urte eta esperientzia politak izan ziren, bereziki herri txiki horietan adin guztietako jendeak parte hartzeko aukera ematen zuelako. Eta askotan ere, herri txiki inferno handi ez, askotan oso ongi moldatzen etzen jendea ere, elkarrekin lanean aritzea, udal ezberdinetako esperientzia oso kutsuna eta berezia izan zen. Orduan, nola egiten duzuen, nola aukeratzen duzu zein herrik parte hartuko duen eta zein artista joango den herri bakoitzera? Iaz arte, iaz ere aldatzen hasi ginen, guk nolabaiteko politika kultural edo politika geografikoaren arabera saiatu egiten ginen Nafarroko eskualde guztietan herri ezberdinak txikiak, bai, 1000 biztanle baina gutxiagoko biztanlegoa zutenetara eramaten. Orduan, sakabanatu egiten genituen iparretik egora, herri txikietan beti ere, eragozpen gehiago izaten ditugu hegoaldean herria gehienak nahiko
biztanle askokoak direlako, ez? Baina guk erabakitzen genuen nora eraman, bai? Orduan han planteatzen genuen bilera bat egiten genuen udal ezberdinekin, ados egongo ziren halako programan parte hartzea, ze beraiei udal txikiei dirurik ez zaie eskatzen, baina bai aldiz inplikazioa nonbaiten bilerak egin behar baldin badira, tailerrak egiten bagenituen, bai? Eta ondoren herritarrekin aurkezpen bat egiten genuen ikusteko ze nolako gustuak edo nahiak izaten zituzten, disiplina artistikoaren ingurukoak, bai? Eta horren arabera artista bat aukeratzen genuen eta ara joaten zen eta ondoren tailer batzuk egiten zituen produktu bat osatzeko, proiektu kulturala. Gure asmoa zen proiektu bat gauzatzeko aukera izanik, herri horietan nolabait dinamika kulturalak indartzea edo sustatzea, bale? Orduan hori egiten genuen horrela. Baina denbora aurrera joan ala, eragile bereziki eskualdetako eragile Federna eta halako eragile ekonomikoek hasi ziren jabetzen programa honen potentzialitateaz eta hasi ziren ere proposatzen herri honetan, bestean eta bar. Hasiera batean aukeratzen genituen herriak ere pixka bat nolabaiteko mugimendu kulturala zituzten herrietan, bestela idorrak diren herri horietan edo oso arotza denetan oso zaila zen. Orduan, iaztik hasi ginen eragile hauekin proposamenak egiten eta horten guztiz aldatu genuen eta proposatu zen, egin zen deialdi zabal bat eta 74 proposamen edo herri ezberdinetan proposamen kulturalak gauzatzeko zerrenda osatu genuen. Eta horrekin batera, hasi ginen aztertzen proposamen ezberdinak, esan dizudan eskualdea ere geografikoki kontutan izanik, egokienak iruditzen zitzaizkigunak proposatu genituen. Horrela egin genuen sailkapen bat, eta aurten 7 gehi batekin gelditu izan gara. Eta zeintzuk dira? Aurtengo herriak berriz ere aipatu bezala, iparretik gora dugu, herriberaldean badugu Tulebras Barillas, 2 herri oso txikiak, herri handi batzuen inguruan eta mugan daudenak. Gero badaukagu Lizarraldean Mendaza herrian, iaz hasi behar ginen proiektuarekin, baina azkenean ez genuen gauzatzerik izan eta aurten berreskuratu dugu. Herriberri inguruan badaukagu Beiren, beste proiektu bat, badugu ere Sadan, Zangotzaldean, gero iparraldean badaukagu Aranon, eta badugu Iruñerri inguruan Lintzoain eta Riasgoiti eta bukatzeko Pirinio aldean Bidankotzen. Ikusten duzen bezala herriak oso txikiak, bakar bat ere, handiena populazio aldetikan Beire inguru izango da eta 200 biztanletik gora eskas, orduan aurten oso herri txikiak aukeratu izan ditugu, bai. Eta hasi zarete lanean? Bai, aurten nolabait aldaketak ere egin izan ditugu, bereziki egoera honek azkenean planteatu izan dugu aukera paregabe bezalaxe, ez? Zailtasunak izango genituela guztiok argi eta garbi ikusi ditugu, 40 aldian eta ez. Orduan, inoiz baina beranduago hasi izan gara herrietara jotzen eta beraiekin harremanak izaten, baina 40 aldi horretan egon ginen pentsatzen nola beste buelta bat eman programari, bai? Eta pentsatu genuen edo erabaki genuen motor talde batek, ekintza kulturaleko langileak eta museo zerbitzuko beste langile batzuk, horiek sortu genuen eta planteatu genuen oso garrantzitsua izango litzatekeela aurten bitartekari taldetxo bat sortzea ere, edo bitartekari batzuekin parte hartzaile bezalaxe eta herri guztietan nolabait homogenitate bat emateko oso baliagarriak izango zirela. Hortaz, aurten kontatu izan dugu Mark Badal eta Anerekin, biak gaina euskaldunak, iparraldean bizi direnak, Luzaiden, baserri batean, landa mundua oso ongi ezagutzen duten, eta horren inguruan hausnarketa asko eta idazki asko egin dituztenak, eta orduan, beraiekin batera hasi ginen buelta eman nahian, bai? Pentsatu genuen euskarria izan behar zuela beti bezala herri txikietan eta auzolanean, hau da jendearekin parte hartzea, bai, baina planteatu genuen ere garaikide sortzaileen inguruan ere buelta bat ematea eta profesionalizazio puntu bat ere eskaini nahi genion honi. Orduan, betidanik landa mundua eta bere partaideak izan baldin baditu eta artistak ere aurten nahi genuena da sortzaile hitza erabili nahi izan dugu, sortzen dute eta bultzatu nahi dituzte ekintza edo ekimen kultural ezberdinak, euren profesionalitatea beraz nolabait ere ongi ordaintzea alde heinean, bai?
eta beraiek ere hausnarketa guztion artean egitea, ikus dezatela, eta bitartekariek lan hori berezik egin izan dute, nola askotan, eta sortzaile gehienek hirietan bizi direnez, laguntzea landa munduaren ikuspegiaz hausnartzea, bai? Ez daitezela joan herri batetara metropoliko gizon edo andere bat bezalaxe bere ikuspegiarekin zerbait inposatzea, baizik eta landatartasunaren inguruan hausnarketa bat egitea eta ikuspegi ezberdinak jorratzea. Bertakoek, azken finean, askotan ahaztu egiten zaigu, eta badirudi administrazioa jotzen duela eta kultura homogeniko edo nagusi hori inposatzen duela, baina herri txikietan ere bere kultura dute. Orduan, bitartekarien lana izan da bereziki hori, hausnarketa hori egitea eta baita garaikide sortzailei eragitea, besteen ikuspegiarekin lan egitea eta landatartasuna edo ruralitateaz ere hausnarketa eder bat egitea. Eta aurten ze proiektu mota ari dira garatzen? Bitartekari hauekin eta egin izan genituen aurreneko bizitetan, hasi ginen ere, ze nolako ondarea, ze nolako interesak izaten dituzten herrietan, bai, eta sondeatzen, mapeatzen pixka bat herri ezberdinetako nahiak edo helburuak nondikan jo zezaketen, bai. Orduan, horren arabera, aurten egin izan genuena da talde osoaren artean artisten aukeraketa bat, ez? Gutxi gora bera ze profila zuten, baina aldi berean ere oso zorrotz izan gara erabakitzen genituen artistak irizpide nagusena zen nafartarrak izatea, gehienak, salbuespen bat, baina mugan bizi delako, eta bereziki oso prest eta euren traiektorean edo, ez? Herriko jendearekin lan egitea ohitutak izatea. Ez landa munduan, gehienak hirian bi lan egiten dute, baina bai hori. Orduan, aukeratu izan genituen artista ezberdinak, bilkura bat egin genuen, eta planteatu zitzaien mape horretan, bereziki bitartekariek, ikusitako interesak eta zenolako nahiak, bai? Orduan, horren arabera aukeratutakoarekin beraiek joan zitezela, baina ikuspegi ez du nahi izan hasieratikan inposatzea, baizik eta artistek ere profesional bezalase bere ikuspegia eta beraiek ere naiz eta irizpide batzuk eman araio aterakoan aurkezpen bat egiten zitzaien ere herriko jendearekin, baina ikuspegi ezberdin horien arteko oreka bat eta proiektu bat gauzatzeko. Orduan, disiplina artistiko mota ezberdinetakoak sortzen dira nahien arabera. Aurten baditugu arte plastikoko jendea, badugu bideogintzan aritzen direnak, soinuarekin aritzen direnak, literaturarekin ere eta horren inguruko sorkuntzarekin ari direnak, pixka bat denetarik, baina beti ere egokituak horietara. Agian beste urteetan ez bezala eta hasieran egindako hausnarketaren ildotik, jabetu ginen aurten zailtasunak izango genituela jendea elkartzeko, begira nola ibiltzen garen, eta zer esanik ez, ikasturtearen hasierarekin zer gertatuko den eta. Orduan, malguagoak izango gara aurten. Beraz, ez diogu horren besteko garrantzirik eman, igual aurreko urteetan ematen zitzaien bezalase, produktu amaitu batetara, baizik eta prozesuari hortaz. Prozesu horietan herri batzuk bukatuko dute, gauzatuko dute, interesgarria da, helburu konkretu eta hurbil bat izatea, ze bestela jendeak hori azkenean hasten da eta desanimatu egiten da eta gauzak edo lanak utzi egiten ditu, bai. Baina zenbaitetan prozesu hori agian abiatzen da eta ez dugu aurten bukatzen eta agian hurrengo urtean jarraitzeko aukera izango dugu. Horrek ere malgutasun gehiago ematen dugu bai guri, bai artistei. Hala ere, hasiak dira, programa aurkeztu genuen joan den hilabetean, aurten epeak atzeratu izan zaizkigu eta berez normalean herri txikietan uda probestu egiten genuen lana egiteko, ze jende gehiena biltzen den momentua da, eta aurten artistekin abuztuaren hasieratikan edo hasiera arte ezin izan gara hasi, ez? Orduan, proiektu ezberdinak gauzatzen ari dira, esate baterako Tulebras eta Barillasen, bi herri dira, herriberan, Keilesen inguruan, Keilesek oso ibai aberatsa da, bereziki alderatzen baldin badugu iparraldeko lurrekin eta orduan batzutan hori identitatearekin jokatu nahian herrien artean bere tirabirak zituzten, orduan saiatu izan gara
eta artistek ere nik uste dut ongi gauzatu dutela, topatu egin dute leku komun bat, Keilesen inguruan, nolabait horren bi herrien arteko adiskidetasuna sustatzeko, orduan, arte plastikoarekin gauza batzuk egin nahi dituzte, herritarren parte hartzen dituztelarik, eta bar. Lintzoindarri Azgoitin esate baterako, Cabezafuego jaunak, hor ari da, pixka bat, soinu, bideo, hor badire Iruña herrian dagoena, 13 herriz osatutakoa da, eta hala ere ez dira guztien artean 300 ez dira iristen, bai, orduan hor jokatu nahi genuena baita udalekoekin ikusita, azken finean grina hori zuten, 13 herrien arteko identitatea nolabait sustatzea. Beraiek bazituzten proiektu batzuk, oso mugitua, kulturaldetikan oso ekintza politak egiten dituztenak, orduan artista honekin herri ezberdinetak batean jasotako soinuak, irudiak bestetara eraman, ibiltaria, proiektu ibiltari bat gauzatzen ari da. Aranon esate baterako, oso herri berezia da, badakizuen on dagoen, iparraldean azken finean Gipuzko aldera jotzen du, bere berezitasun nagusiena da Nafarroko herri bakarra itsasoa ikusten dena, herritik badela, eta horren inguruan badaukate aberastasun, hor herria inguruan menditsua da eta arrespil-pilo bat dauzkate, orduan nolabait balorean paratu nahi zuten bere inguru berezi hori, eta orduan Naderrekin halako mapeo eta ibilbide virtual, errealen artean, argazki makina edo kamera batekin eta horrelako zerbait sortu nahi dute, zerbait gauzatzeko, azken finean handago eta nolabait euren ondarea balioan paratzeko. Zerrakit, Mendazan esate baterako hor badago aran bat, 4 herriz osatuta, eta ondare natural eta historiko edarra dute. Orduanan, artista bat izan ordez, komunitatea deitzen den artista talde batek parte hartuko du, eta oraingo fase honetan hasiak dira bere ondare guztia bizitatzen, badauzkate zuhaitz monumentalak, badituzte iturriak, eta hola ez, eta horren inguruan guztien artean ja hasiak dira halako proiektu arte plastikoarekin zerikusia duena edo osatzen. Birangotzen, esate baterako, badaukagu beste proiektu bat, hor ezagunak dira, herrian zailagoa zen jendeak mugitzea eta, baina mendigatzaren gutunak, ezagutuko dituzue, 19. mendean eta 20. Bertako erronkariko euskararekin harremanak zituen Azkoerekin, eta orduan hango berak edo gaur egunera iritsi zaiguna da mendigatzaren sindromea edo ez, nolabait azken euskalduna edo ohitura hauen azkena naizela eta hori ere aditzen zuen Azkoerekin egiten zituen gutunekin, ez? Eta horren arira gutun horiek nola herritar xume batek intelektual batekin egiten zuena, hor nahiko lan politan ikustut egingo dutela Txaro Fontalba artistarekin. Eta, ez dakit, Sadan esate baterako oso garrantzitsua da olibondoa eta bereziki matzondoak eta ardoa eta horren inguruko kultura, gaina horten justu eskola itxi egin diete, orduan nahiko herria dago pixka bat horrela eta halako gauza politak egingo dituztelakoan gaude. Eta gero, badugu ere sesma, aurten ere jarraituko duguna, bada proiektu bat aurreko urtetan, bereziki espartuaren nolabait salbaguardarako proiektu programa batean bagaude, eta hor egiten ari garena urte hauetan espartuarekin produktu ezberdinak osatzea, ze oso lan potentea da eta nahiko mespretxugarri ikusten zena, naiz eta herrian identitatea sortu, arte espartorekin, konturatu ginen bertako teknika galtzen hasia zela, esparteroen taldea oso txikia zela, eta aurten bitartekari lanen bitartez eta lortu izan duguna, aurreko urtetan saiatu ginen, jende gehiago erakartzen genuen eta oso zaila da, eta konturatu gara, aukera izan genuela eskola inplikatzerakoan etorkinekin batera lan egitea. Orduan eskolan egindako gauzekin, iazko kurso bukaeran eta lortu genuen emakume magrebiarrak parte hartzea, eta beraiekin gauzatzen ari gara proiektu oso polita biodibertsitatearen inguruan. Orduan joan izan gara, bildu izan ditugu espartuak eta bereziki garbituz, badaukate rebijo ditzen den sati zaharra eta kentzen baldin baduzu hobe ateratzen dira, eta horiekin kolmena berezi batzuk, biodibertsitateko kolmenak eraikitzen egon gara.
justu aurkeztu behar genituenak aurten, baina, hori, 40 aldiarekin bertan bera gelditu zaigu, eta hor aurten gaude pixka bat, inpas batean, aber bukatzerik dugun, beraiei informazioa jarraituko diegu ematen, eta ea hurrengo urtean arte esparton aurkezterik dugun. Orduan, ikusten duzuen bezalaxe, denetarik dago, eta bueno, bai, oso esan bezala, gure asmoa da, proiektu txikiak neurridunak, baina laguntza askorekin, benetan hemen departamentuak apostu ederra egiten du, eta teknikoen aldetikan eta bitartekarikoen aldetikan horretan jarraitzen dugu, eta egia da, lortzen diren emaitzak oso aberatzak direla. Orduan, aurreko edizioetan parte hartu duten herriek, gero pozik gelditu dira emaitzekin? Bai. Gainera, saiatu egiten gara, beraiekin ere harremana mantentzen, normalean programa amaitzen denean biltzen ditu, edo saiatzen gara guztiak biltzen halako jardunaldi batean, aurkezpenak egiteko, elkarren artean ezagutzeko, eta euren esperientziak ezagutarazteko. Eta egia da, orokorrean ez esango nizuke guztietan oso posik agertu direla, eta guretzat nolabaiteko egiten ditugunean beti aipatzen da, hemen guri eskatzen dizkigute halako txostenak egitea eta parte hartzearen inguruan, eta beti aipatzen duguna, parte hartzean potentea da, eta bereziki portzentualki planteatzen baldin badugu. Orduan oso aberasgarria, eta ikusi izan dugu zenbait proiektuak aurrera jarraitu dutela. Beste proiektuak, baina sortzen den dinamika kultural horiek oso garrantzitsuak dira, eta nik uste dut hor ari garela hasi bat ereintzen eta baduela bere garrantzia. Ez orduan da zuen programarik gazteena, baina ikusten diozu ibilbide luzea horretik. Bai, oso berezia da. Programa hau egon izan gara Ministeritzako kulturako halako kongresuetan aurkezten, eta egia da ez ditugu besterik holakoak ezagutzen. Halako ekimenak sortzen dira, baina askotan izaten dira pertsona bakar batek bultzatua, administrazioak noizean behin, baina oso puntuala, baina ez halako eskualde osoan gauzatzeko asmoarekin. Beraz, oso berezia da, eta bere errekonozimendua ere badauka bilkurak egiten direnean kanpoko jendearekin, eta badu bere pisua. Beraz, pentsatzen dugu, emaitzak ikusita jendeak gustora gelditzen dela eta postua argia dela, aurrera jarraituko duela. Hori. Eta geroz eta herri gehiago nahiko dutela parte hartu. Bai, aurten esan bezala 67 proposamenekin harrituak gelditu ginen, bai. Orduan 67 herri horietara joan alizateko? Badugu urteak oraindikan eta seguru gehiago etorriko direla, bai. Eta orain lanean ari diren proiektu hauek noiz bukatuko dira badago? Esan duzu, batzuk, bai, aurten berezia izango da aipatutakoarengatik, ez? Baina, printzipioz artistekin eta nik uste dut urriaren erdialdera arte edo egongo direla aipatutakoaz, ez? Oso epe luzea jartzen dugunean proiektuak bertan bera gelditzeko aukera asko izaten dute. Orduan, urriaren erdiarako edo dauden moduan behintzat bultzada ederra izatea espero dugu. Aipatutakoa, abuztuan lanean ari dira, irailean ere artistek herri ezberdinetara jotzen dute, eta horretan ari dira orain lanean Zu eta Fuego, eta nik uste dut urrirako gauza batzuk bukatuak izango direla, eta besteak behintzat oso bideratuak, hausnarketa prozesua indartua eta ikusiko dugu. Ezakit bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenukeen, ala zerbait gelditu izan zaigun esateko? Ez, nik uste dut hori, programa berezia dela, landatartasun munduan eragin handikoa, nahi izan duguna izan da arte edo sorkuntza garaikidea horietara eramatea, baina ez zerbait arotza bezalase, baizik eta bertakoekin lanean, eta egia da, orokorrean eta aurreko urtetako esperientziarekin artistek ere asko aberastu egiten dira herritarrek egindako proposamenekin. Beraz, proiektuak biziak izaten dira eta aberastu egiten dira etengabe. Eta geroz eta ezagunagoa ere, ez? Bihurtuko da programa. Bai, hor duzue webgunea, horretan ere moldatzen hasiko garela eta, baina, bai, eta aurten ere hor indar gehiago emana izan diogu blogari, elkarren arteko gauzak ikusteko, herritarrek parte hartu ahal izateko bere proiektuak aurkezten eta saltzen, eta oso ongi. Esate baterako, aurten programaren aurkezpena egiterakoan, udal ezberdinetako partaideek ezin genituen ez ekarri eta norberak grabatu zigun bideotxo bat eta oso polita, non azaltzen zuen bere herria aurkeztu, bere herriaren ekimen ezberdinak eta nahiak,
eta oso bideo polita sortatu zaigu, bai. Orduan norbaitek kotillatu nahi badu, ez? Bai, Webgunean badauka sartu eta- landarte.es webgunean eta hortxe izango du informazio gehiago. Mila esker, Mikel Zuei. etortzagatik honen berri ematera. Eskerrik asko zuei. Horrengoen arte. Hala, agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Patxi Urrutia, gure kolaboratzailea dugu orain hemen, gurekin platoan. Kaixo, Patxi. Kaixo, zer moduz? Ongi, eta zu? Ere, ongi. Zeri buruz hitz egingo diguzu gaur? Gaur baditugu gauza honitzen hitz egiteko, nik uste dut bide hurbiletik, oso hurbiletik hasten dizkiguna, alde batetik lehenagotik zetorren, hau da Martin Villaren galdeketaren inguruan, astunten gertatutakoa, lehenengo aldi 6 urte pasata eskaera egin zenetik, azkenean deklaratzeko, Argentinar epailearen aurrean deklaratzera behartua izan da. Uste dut berri oso importantea dela, eta gero bertzatetik, herenegu gertatutakoa hor berriz ere preso bat bizirik eraman zuten kartzelera eta kartzeletik hilotzatera dutela. Eta hau ezinezkoa dela, hau ikeragarria dela, eta gaurko egunean, hilketak, seguntan orka egiten dituen, estatuaren interesen alaberakoa balin badira, edo politikari importanteek agindutakoa balin badira, badirudi hor ez dela ezer pastu, hor ez dakit nik gure herrietan aratze bat hil izen baliz bezalako zerbait besterik ez dela, ez? Eta horren inguruan hausnarketa sakon eta egiazko bat egin behar dela, oso larria dela hor gertatutakoa, nahiz eta edabide guziak eta dena konpontzen dute, apaintzen dituzte horrelako gauzak, guri iduritzeko horiek nahiko normalak direla, baina oso gauz importanteak eta gauz gogorrak direlakotz. Baina baintzat hemen salatzen dira, ez? Bilbon eta Baionan egin ziren manifestazioa. Bai, baina gizartean, orokorrean eta gizartean buru dauden personak, hori bostaxola zaie. Begirazazu, hau preso hau ekarri lehen ere bere buruz beste egiteko egoera batean edo bizi izan zen, egoera larri batean, eta ekarri zuten hori dili hilabete batzuk Donostiko kartzelera, eta orduan ere gesto por la paz, bertze COVID edo ez da izan, kristoin ireinak eta egin zituen, uiuak, aldarrikapenak, nola kasten ziteken, preso honek beteak zituen bere kartzelaldiko 3 laurdenak. Horrek erren nahi du, kanpoan egon bartzuela legediaren arabera. Larriki gaixorik zagoen. Eta horrek erren nahi du, bertze aukera bat ere bazuela kanpoan egoteko, azken finean, presoaren bizitza salbatu edo mantendu behar dutelako instituziones penitenciarias. Baina netzen horrelakorik deus ere gertatu eta bakarrik kontu. Eta oino, erren nahi dut, bakezale edo biktima sentitzen diren horiek, Mesatu zen olako sentimentuak dituzten, non beraiek nahi duten gorroto eta sufrimentu guzia pastu presoek dauden familiai. Eta gehiago gaur kontutan hartzen bari badugu gainera, eta borroka armatua utzi egin zuela hori dela 8-9 urte, desegintzela hori dela 10 urte, eta ez dagoela, baina ala eta guztiz ere, mendeku goze ikeragarria Espainia aldetik heldu zaigu, eskuin muturreko indarretik, eta baita ere, kasu honetan erran behar da, PSOE-ren koldarkeriagatik ere, ez dutelako zesta, bereien legediare betetzen. Persona guzia baditu eskubide guztiak, itxusiak edo guapoak izan berdin du, baditugu, eta horiek bete behar dire hemen, Estatu Espainiarrian badirudi, segunta
zeintzuk egiten dituzten gaiztakeriek edo legez kanpoko gauzak, horiek segun ere laguna balimedire edo netxei balimedire, orden da edo da delitu edo txalotu egin behar ditugu. Hoi da gertatzen dena eta salaketa baten behar da presoen arazoa konpondu beharra dago, gaur ez dago inon lehen deitzen zuten, terrorismo bezala deitzen zuten horretik, eta desagertu da, borroka armatua desagertu da, hoi argi eta garbi daukatea denek, haunitze gainera pena dute desagertu dela, horren inguruan bazakiten diskurso bat egiten, hortik kanpo espitza egiten deus ere politikari munduari, politikari ekarpenei buruz ezakitelako zer erran zer egin, baina hor dago, eta horri izdenbide bat eman behar zaio, hor daude kartzelian usteltzen, eta ez dago, ezke gainera ez da dizu, bai zerbait egin zuten, bueno, berzaunitzek egin dute ez dute deus olakorik. Zenbat denbora pastu du kartzelian Mikel Zabaltzaren erailtzailea. Oraindik ez dakigu norden, ofizialki oraindik ez dute onartu nahi norden, dene dakigu, baina ez dute. Eta zer, horrelako egoera gogor batean, gauden biztertean, hainbeste jende sufritzen ari da, eta ezertarako, zerbaitetarako balioko balu, baina ez du ezertarako balio, bakarri da mendeku goseoi asetzeko zenbait ergel, eta hortai bizi diren zenbait jende gere hor bizitza hon bat izateko berzaiz ez duten izin nola bizi moduko moduren bat eta hortan dabiltza. Azken moladan dena den atentzio guztia ez, egonda pixkat eskolara itzuleran, eta orduan beste guztia gelitu da igual bigarren plano batean bezala. Bai, gaur gainera da eguna, 6 hilabeten buruan lehenengo aldiz umea badoaz eskolara, egoera nahiko larria denak kezkatu gaude, zer gertatuko den, zer ez den gertatuko, ez dakigu nolako erantzuna izango den umen aldetik, irakasleen aldetik, zenbat positibo emango diren, segurazki gainera emango direlakoz gizartean ematen diren bezala, eta horren esperoan gaude, eta gaur da eguna pixket klabea dena, aratetunet ikusteko ja nondik norakoak izango diren hemen jarrerak ez. Badirudi Nafarroa nahiko poliki landu egin dela, askoz ere larriagoa da egoera beste 3 probintzitan, zerengatik greba orokor baten deialdia badago egina, eta gainera ikusten dituzunean deialdia nork zeintzuk egin duten, eta ikusi gainera barnean UGT adibidez dagoela, esaten duzu, hau doikabe badago askigain potoloa da hau, UGT ere horrelako erabaki bat hartzera animatzeko ez. Eta badirudi lehendakariaren trajea neurtzen denbora gehiegi pastu dutela, ez direla gehiegi kezkatu eskoletan zer izango zen, zerengatik atzo irakurtzen genituen gauzetan agertzen zen, apiriletik unet edo martxotik unet, ez zagoela inolako bilerarik eginik hezkuntza departamentuarekin, eta horrelako itxiera balin badago, eta horrelako utzikeria balin badago horrelako arazo larri baten aurrean, kezkatzeko modukoare badago, eta hor kusten dituzu gero zen olako ondorio diren, eta hor agertzen da, orain arte egindako kritikek zenbat balio zuten ikusiz orain ondorio norokoa diren horiek bete ez zirelako, ez? Eta horrelako inbertzen bora egon, eta horrelako gai bati aurre ezartzea eta eztabaidatzea eta zerbait antolatzea, normal izango zen hemen, ekipo tekniko bat, ekipo sanitario bat, ekipo soziologozko ekipo bat edo, beharko zen izan, ikusteko zer egiten alko zen, nola aurre egiten alko genion hemen gertazitekenari, horrelakorik ez da gertatu idena utzi dute, bizkitartean diskursoak egin ditu lehendakaria bere makilakin gero eta tontuago dabil, ez da izer erraten, baina horrekin ez da ogi jaten berze modu bateko lanak egin behar dire eta beste bateko kezkak, eta orai oso larria iduritzen zait, orai greba hau ez naski deitzeagatik, baina motiboak izateko hoi deitzeko. Zerengatik eraten dut, greba beti oso justuak izaten dire, greba oso gogorra delako ez langileentzako ere, baina horrelako langile pile denak batera juntetzen direnean, horrek beti erran nahi du hor dagoen aldarrikapena, horren atzean dagoen aldarrikapena, pisu ondikoa dela eta ongi arrazoitu dagoela. Eta hain etorkizunera, pixkat aurrera begira ez, Nafarroako gobernuak ere aurrekontuak baloratu edo itzartu. Bai, orai egin beharko dituzte, lehengoan akordio batzutara iritsi zen oposizioko edo berze talde batekin, bildurekin, eta orai berriz ere hor daude.
Ze pasten da, hemen berrikuntza handia badaude aurrekontuaren inguruan, alde batetik diru sarrerak murriztu egin dire, bertzaldetik beharrak igual gehitu edo handitu egin dire, eta horren inguruan, irtenbideak egin behar diren. Ez du bari orai erratia errepikatzea, hor badaude bi irtera bat. Bankeroak eta enpresario hundi horiek eta diru aberats horiek eta horiek nahi dutena, edo herritarrek behar duguna. Eta hor eztabaida fuerte izango da. Adibidez, kotxeak erosteko, ematen dituzte animereko langilea, 30.000 euroko kotxea erosten duen batei, ematen duzkate igual 3.000, ez da izuzen zenbakiak, baina 3.000 euro subentzioa. Baina horre zertako behar du. 30.000 euroko kotxe erosi behar badu dirua ere, ez ditu 3.000.000. Baina, da, fabrika laguntzeko, nire erraten banaute, nik produzitzen duten guzia, salduko nautela, nik ere montatuko dut berze fabrika bat, erra dut. Ala baite. Baina, nori ematen dut eta zeatik. Gero torriko da Volkswageneko aurrekontuen aurkezpena, aurrekontuen maitze urte bateko balantzia, eta ez da zenbat milioi irabaziak. Aizi irabazten duten, Nafarro gobernuak ematen die dirua Xuxenian ez pixke zeharkatuz, baina ematen dute dirua, eta zer nahi dugu guk? Jendea ongi bizitzea, eta dut, politikariek kudeatzen dituzten jendeak ongi bizitzea, edo banko eta bursan jokatzen duten jendeak eta gero eta irabazti asko zere handiagoak izatea. Edo multinazional, ibeseko multinazional handioiek ere animeleko emaitzak izatea. Zer da nahi dugun? Eta gaur bi aukera daude, eta horietik batean aukeratu behar zen. Argi daukagu zen, baitzuk. Edo hemen jendea behar du bizi. Nola bizitzen da? Dirua behar da. Nondik atratzen da dirua? Oso errex. Elektrikako konpainiak 3.000 milioi etekin urte batean. Horrek nahi du, bere zor guztiak ordaindu, bere langile guztiak ordaindu, zergak ordaindu, te guztie 3.000 milioi badituela etekinak. Nondik atradiri diruiek? Gure fakturan egin duten lanaren baino askoz ere gehiago ordaindu dugulakotz. Nola baitere, lapurtu egin digutelakotz, beraien zerbitzu hori eskaintzerakoan. Ez dute horren balioaren alaberako zerbitzu bat guri eskaini. Horiek egin dutena, izan da, zerbitzu hori eman, eta baino nahasi denak ongi, inork ez betitu beraien fakturak ongi ezagutzen, eta ongi kontrolatzen, hori dena, eta jazta. Eta karo, hori da, nahi dutena zenbaitzuk, badago dirua, ikusten duzu badagola, Banko Santander, 4.000 milioi. Hain espainola gainera baitira hauek, hain patriotak, eta gero, hoien ganagaten dire gure politikariek, hoiek baitire estatu honetako jakintzuak eta ez da izertabak izer. Eta karo, horiek diru hori eta gainerakoak, bertzeik endutako diruarekin, zer gertatzen ari da? Gaurko gunean ikusten nuen, borsan, farmazeutikoen baloreak edo goitikoak izirela. Langile batzuk, sendagile batzuk, hor beren bizitza uzten, hemen osasun giroa hobetzeko, eta bizkitartean zikin horiek diru guztia beraien ganatzen bursaren bitartez. Baina nola izan daiteke hori? Baina bursan nola jolastu daiteke bursan gure hainbertzeien den bizi modua hor hankazkoiti patuzte ez da izan egitez. Eta karo, orai, zertaragoaz, zer pastu behar da irakaskuntzak? Irakaskuntza pribatua behar du? Zer pastu behar du medikuntzarekin? Pues bidez ez du Madrilen privatizatu dituzten kristuziak. Eta orai ari da presidenta deika Espainiako bertze lekuei, beharrezkoa dela hango Madrilen zerbait laguntza. Zer egin duze orain arte, desegin behitu dena? Eta karo, zer ematen dizu dirua? Irakaskuntza pribatuai? Eta gero, nahi duzu, hori ez da izten bidea, eta orduen ez da izanen dirurik egiazko beharrei erantzuteko, orduen izan dez, klase sozial bateko jendei laguntza emateko, eta hor dagon gakoa, aurrekontuen aurkezpenean edo aurrekontuak egiten dire,
gizarteari bizimodu duinago bat, ez dut erten duinagoa, dagoena baino zerbait hobea eskaintzen zaio, edo berzenaz, bueno, pues izin dire eskuinaren horiek, eta bueno, orden oso guapa geldituko da presidenta, eskuinekoak ere txalotuko dute, lehenguan bankoen eta zuzendariek Madrilen izandako bileran politikari egin zieten moduan, pues txalotuko dituzte, baina horrek ez du gizarteari erantzunik emango, eta nik uste dut, hor behar dugulegu buru belarri sartu, horri behar dugu guk atxiki, klaro, azken finean zertarako daude politikariek bizimodua antolatzeko, eta egiteko ez pali dute balio, eta ez du balio artea ez dagoela dirurik. Dirua badago, baina zergak behar dire ordaindu, eta zergak behar dire gainera, bere neurrian ere patu, porque hainbertze jende, dirutzak irabazten dituzte, eta gero dena trampan dituzte hor bertze paradisu fiskal horietan, eta hori dena moztu egin behar dira. Eta, bizkite, horren kontrakoa direnak, hori egitearen, hori zerga gehiago jartzearen kontra daudenak, hori dire egunkarietan eta nagusi direnak, eta nola beldurre dieten, zer errein duten eta galduko dugun botonen bat ez da izer, baina hor ideia jarri utzi behar ditugu, eta gainera dagoen dirua da denen artean bizitzeko lehen gure filosofian mendeetan zehar izan da horrelako kriterio bat eta izan da komunalarena. Eredut zegoena denendako zen eta denek eskubidea bazuten hortik hartzeko. Horai ere bertze giro batean eta bertze gauzekin, baina horrelako filosofia bat ere landu beharko genuke. Aipatu dituzula bankuak, orain... Orain bankuak nahi dituzte juntatu, negozio gehiago egiteko, baina negozio gehiago egiteko nor? Bankoko lau zuzendariak eta horko akziodun handiak. Baina, ez direk eskatzen, ez da estatuar ez direk eskatzen, 24.000 milioi eman zietela bankiari berpizteko. Eta hori sartu behar dute 2.000 milioitan. Zer da hau? Osea, gure denen dirua, banko batzuk oparitzeko aberatzei. Ez nerea da, neri ez nauteken du behar dirua, nola zurea. Zuk lehen denak ebatxe gaituzu, denena beharko luke izan. 24.000 milioi, behar larraten dira, bankiak ateratzeko hoi izan zen. Eta orai, eta orai hasi besteik ez da izan, egin, baina badirudi gainera abiadura hundian gain dela, baina bai. Eta gero, beste gai bat, zuk beti hitz egiten duzuna, dira zaharretxen egoera. Nola doa kontua? Horre badu zer ikusteko nire egoera personalarekin ere, ni ere zaharra naiz, osea, que ja... Oso informatuta zaude horren inguruan. Begiratzen zu, hemen badago anemialeko hastion aurrekontoi buruz erraten nuena, ez? Edo gizarte hau antolatzen da gizarteko kideei bizimodu duin bat eskaintzeko, edo jende tonto guztiei, tontoa erraten du gehien bat indarrik ez dutelako, zainbertzekak gauzetarako, hori denei kentzen zaie aberatsek beraien bursak handitzeko. Eta ez dago besterik. Eta orai, ze pasten da? Negozio iturri bat ikusi dute badagoela zaharretxeak. Zaharretxetan 3.000 eurotik goiti kobratzen dute, eta gero zaintzak ematen balin badire, dirui gasta daiteke. Baina hortik murriztu egiten badire gastuak, eta gastuak murrizten dire unten janztean, berotasunean, eta baita ere beraien osasun psikologikoan, jendeari programa entretenitu bat egiteko, jendeak zoriontsu sentitzeko barnortan, bizimodu zoragarri bat izateko, harremanak lantzeko, kirol pixket egiteko, mugitzeko, horiek denak egiteko beharko zen dirui erabili, eta badago nahiko, baina zertarako dago? Nagizu zertarako dago? Real Madrilko presidentearen irabaziak urtean zehar handitzeko. Bera baite orai gaurko egunean enpresa horietei batean buru belarri sartua dagoena. Eta badaude zenbait enpresa frantsesak etorri direnagunet erostera zaharretxeak. Hoi da gaurko eguneko negozioa. Porque kobratzen dituzte 3.000 eta gero 1.000 eurokin mantentzen dituzte. Animeleko negozioa badago horren atzean. Eta hori heldu direrten, ez dakit zenolako sensibilitatea daukatela beraiek
horrelako gauzei irtenbide bat emateko, ez? Bedezazu, nik uste dut lehenguanen erranuela, zizur txikian eta zizur handien tartean, txopera batean, antxe dire egiten, animeleko eraikina horrelako bat egiteko. Hoi, bekatu mortala da. Zertaz? Erabat atratzen dutelakoz gizartetik, zaharrak atratzen dituztela zaharretik. Eta hor daukate egiazko almazen bat, biltoki bat, biltegi bat besterik ez da izanen horko horai bai erraten dute, inkorporau al camino de Santiago. Horti pasten baitire Santiago bidea egiten dutenak, zizurtik ara duazine. Baina, ez da deus ere, gezur utsada hoi da, claro, zaharrek zizurren erdi-erdien beharko zuten. Baina zizur txikiak, hor denak aberatsak, denak eskuin muturrekoak, kristauak, leporaino. Hor daude, baina ez dituzte nahi beraien herritartean. Aparte, baina, ze bizi sozial, nora gaten alko dire kafetxo bat hartzera, non geldituko dire beren lagunekin? Ara dezen daiteke gan inolaz ere, kotxez behar duzugan. Isolatua behar dutegon, ezin dute paseotxo bat eman zizur handire o zizur txikira joateko, eta norbaitekin kafe bat hartzeko, eta hango parketan paseo bat emateko. Ez, hemen, kuenta resultauz. Hombre, por favor, baina non gabiltza. Nolako gizartean gabiltza, hori bai, hainbertze milaka universitario, hainbertze mila doktore, hainbertze mila lizentziatu. Zertarako? Denek, kristun jakintasuna bomenda gure gizartean. Eta oinarrizko gauza berriz, horiek ez ditugu lertzen, horiek ez ditugu bizitzen. Guztia gaizki. Alaxen da. Ezakit, beste gairen bat ere... Bat bada, barneraino sartu duten ere, eta da, bueno, aipatu dugu, baina uste dut puntu asko gelditu direla argitu gabe, da Martin Villarena. Martin Villa izan zen gaztetik, izan zen falangista amorratu bat, sindikatuen buru, erran dugu zautzen ginuen, 60 urte haietan ja, Barcelonako gobernadore zibila igual 30 urteekin zen, erran dut hau izan zen, oso ezaguna izan zen, eta oso bortitza eta gainera kaineroa zeren, gatik orden adibidez, sindikatuko buruak eta hobe ziren represioko tresna importanteak, ez? Bueno, pues, gero torri zen transizio delako, eta hemen den aldatu hemen zen. Eta gauetik egunera, ordura arte, falangista morratuak izanat zirenak, bihurtu ziren demokrataz de toda la vida. Eta, karo, horrelako gauzak egin ziren, baina beraien ohiturak era bizimoduak ez ziren aldatu. Eta hor dugu, adibidez hor dugu, erregearekin gertatzen dena. Erregeak ez du errua berak. Errua dute bertze politikoi edenak jarri zutelakoz konstituzioan erregeak ebatzi dezakela nahi zuen guzia. Ez horrela, baina hoi erten zuen konstituzioak, ez inviolable. Eta, karo, ze pasten da? Egunetik onera, hitz bat edo bertze aldatu zuten. Baina jarrera ez, azken finean beraiek ere lapurtzera biat ohitura bazuten. Eta beraien bizimoduak ongi eramateko ohitura bazuten. Eta hoietan oinarrituz egin zen deitzen den transizioa. Ze pastu zen? Segitu zutela gauzak egiten berdin. Eta hor ditugu, eta zerteko bakarrik hemen gu Euskal Herriari buruz kezkatzen garela, Madrilko Atotxako abokatuak, 5 abokatu hilbait zituzten tirokatu beraien bulegoan. Eta hor dugu ere, Martin Villa buruzela, Barne Ministeritzan buruzelaik, Gazteitzen hildako 5 langile. Greban zeuden, asanblada bat egiten, tantxekan ziren sarraski, kristoin sarraski egin zuten. Hortxe dugu, San Ferminetan, Iruñen gertatutakoa. Uztailaren 8an, orduen ere, zezen plazan sartu ziren pistolak tiroka, eta hil zuten German, baina hiltzen zituzten askoz ere gehiago. Hor dugu ere, Lizarran gertatutakoa Montejurran, Karlisten bilera hortan, hor gainera Argentinar eta Italiar hainbeste faxistar etorri ziren hor, erailketa bat egitera, eta, bueno, pues, Aniano eta Estenozen bertzea, biek hor hil egin zituzten. Eta, karo, 40 urte pastu dira, epaile baten aurrean jartzeko horren arduradun nagusia. 42 urte. Osea, hain zaila da, holako, gaina, egun argian egin zen zerbait, eta inbertze jenden aurrean egin ziren gauzak ziren, eta etzen zer pastu. Eta azkenean, bueno, pues gure borrokari buruz, hainbertze urte zatxiki dugulakotz aldarrikapena, eta beti hori izan garelakotz, lehenengo aldiz, Martin Villa epaile baten aurrean deklaratu behar izan du.
hori dela 6 urtei hartu zen erabaki behar zuela deklarazioa eta 6 urtez lortu du ez egitea. Bueno, eta hemen lotsagarria dena da, 4 presidente hoi, Felipe González, Aznar, Zapatero eta azkenekoa, eskuinekoa, Rajoy, hauek leskutiz bat egitea lotsagarria erranez ez da zer izan zela Martin Villa ez. Martin Villa hiltzaile bat da. Eta hemen beren justiziak hainongi funtzionatzen badu utzi lasai. Ez bada, atrako da libre. Eta bada, bueno, pues gaizkile bat delakotz sartuko da barrura, ez? Ke ba, hor, adierazpen ikeragarriko batzuk. Baina hor daude, uste dute beraiek edozein gauza egiteko gai direla eta, bueno, gaitasuna dutela eta eskubideare bai. Bueno, pues, Felipe González labek galekin egin zuena eta uste dute oidena dagoela. Hemen arazo handi bat daukago garen dut. Hemen etzen deus garbitu ikusten dugu zenolako juizio dire, zenolako erabakia dire, bila saslukoan nola ateraman dituzten. Eta hau txiki bat besterik ez da, badaude gain berzurte, bueno, pues hor orai atzo erailakoa karzelian Donostin hiltzena. Igor bertan, bere sententziaren 3 laurdenak ja betea zituela, hemen uste dute edozen gauza egiteko gai bat direla. Eta bueno, pues guk gizarte hau aldatu nahi dugunak eta bertze bizi goxo bat hemengo jendeentzat nahi dugunok, behar dugu buru belarri egon eguneroko gaietan borrokatzen gizarte hau aldatzeko. Nik uste dut hori dela importantena eta bueno, pues lan eskergare badugu hor egiteko, baina bueno, pues segiteko dugu, beharrezkoa da dut. Bertze modu batera bizi gaitezke, asko ze zorion sogu izaten algara, eta hortan, buru belarri hortan jarri behar dugu. Eta bueno, uste dut Martin Villarena pauso oso importante badela, oso importantea. Eta bueno, pues bertzeak zoritxarrez, Igor Gantzaiku, eta inbertze gauza ere gaizki ateratzen zaizkigu, baina bueno, beharreko ino hor gaudela, berzenaz hemen edozein gauza egingo zutela. Duintasuna eta politikarietan eta soeko politikarietan lotsa besterik ez baitago. Nola utzi dezakete preso bat hiltzen, eta bertzea berriz nola egon daitezke erranezke se mueran. Iruñeko gertakizunetan hor badago frase bat askoz ere denek askotan errepikatu izan dugu jendeak ongi ulertzezan zer pastu zen hor. Polizi buruak irratiaz eta hori entzun dugu amekaldiz erraten zien. Disparar sin control, no os preocupe matar, no os importe matar. Agintzen zien hil behar zituztela bestetara torri ziren jendeak, San Ferminetara torri ziren jendeak, hil egin behar, hiltzeak ez zuela, bostaxola zen hiltzea. Eta inoiz ez dute inor horrengatik atxilotu, inoiz ez dute horrengatik epaitu, askoz ere gutiago kondenatu, zigortu. Baina, bueno, hortan gaude. Baina, bueno, Tarteka eta Martin Villarena bezalako zenbait gauz gertatzen balin badire, eta hori ere prozesatu egiten balin badute, berriz ere berrindartu egingo gara arazoai ere erantzunak emateko. Badago beste gai bat, orain horitu naizela, ere, seguru komentatu nahi duzula, Frankoren familiak etxe... Bai, bueno, Frankok bildu zituen einbertsontasun. Hemen diktadore guztiak egiten duten moduan, ez? Bere inguruan zaudenak bete apaindu egiten zuten. Berak bazegien ongiaski zertzen gibeletik, eta bueno, opari bezala, ez da gizert, eta hor, inguruko 3-4 udalei obligazi zieten erostera finka bat eta eskaintzera kaudilluai. Eta bueno, beraien finka bezala mantendu dute, el Pazo de Meirás. Eta, bueno, hango alkateak eta espaldion hasi ziren mugitzen eranez, hoi etzela beraiena, derrigortu izan zela hoi egitera hola, baina hoi frankismutxe zela, eta gainera, bueno, Franko lapurtutako zerbait zela. Eta azkenean, bueno, kanten hastean izan dugu paileen ebazpena, eta erabaki dute hoi Galiziako autonomieko zerbait dela, eta, bueno, bere egiazko nagusi itzuli bezala. Guk ez du inork pentsatzen al, zer gertatuko zen Alemanian, Hitlerren finka bat, Hitlerren ondako bati ematen ariko balira. Baina, hau ez baite demokrazia bat, hau baite ez dakit. Martin Villakero hierten zuen lenguan, que la transición no era un genocidio, que aquí no hubo ni un genocidio, hemen dena baketsu egin zela, bai.
dena lapurtuz eta gainera garbituz. Pentsatzen Nafarroan 3.500 pertsona denek ezkertiarrak izateagatik garbituak. Ezkertiar eta abertzaleak izateagatik garbituak. Baina zertan nahi gara, ez? Badugu ez bakarrik gai solasian aitzeko gaia, baita ere gero geren bizitzan praktikan ere inbertze mugimendu egiteko beharra ere, egoera aldatzeko eta bizi modu hobetzeko eta azken finean ere justizia pixke gehiago izateko gure tartean. Horretarako zatuz ez, gure gana? Bueno, hortan saiatzen gara, Ez azteko gauza hauek. Eta eskertzen dut gainera. Gustora etortzen naiz eta uste dut gauza hauetaz ere hitz egin behar dela gehien bat gaurko hedabide handi horietan ikusiz zer nolako informazio ematen duten, nolako kontrola daukaten gaurko egunean aberatsak gehiago aberasten nahi badutela egiten duten lehenbiziko gauza zenbait egunkari erosi, horren bitartez nolabait ere kontrolatzen delako jendearen pentsamoldea eta esplotatzeko jendea esklabu behar da izan. Bueno, orduan jarraituko duzu etortzen ez? Plazer handiz. Eskerrik asko orduan beste behin etortzagatik. Hemen itxarango zaitugu badak. Vale, ez da zeren eta ni gustora etorriko naiz. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, dena taldearen zerbait kantuarekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte.